Maria Uribe, Gernika Lumoko Kirol Alorreko Zinegotziak eta Gernika Futbol Klubak, Gernika Futbol Salak, Arin-Arinek, Lumo Kirol Eskolak eta Aldaba Aldizkariko kideek, aurten abenduaren 22 eta 23an Santanape Polikiroldegian ospatuko den 24 orduko areto futbol txapelketa historikoa aurkeztu dute. Zelan igaz, berriro ekin zitzaion txapelketa honi, eta aurreko edizioan edo hasi izan, 1984an. Lauan. Eta uste dugu 2012 arte urtera ospatu zen. Lehen Aldaba Aldizkariak antolatzen zuen Santanapeko frontoian, eta beranduago Deiadar izan zen antolatzailea. Santanapen, teok esango dozkun, baina antza, amar baino dizinio gehiago. Zazpibider? Ziur, zazpideko zemena betuta, digora. Vale. Eta gero malosten, ese delorategi eta futbol taldea, taldeak antolatu eben. Iazko edizinoan, hogei baino talde gehiago parte hartu zuten, eta baina horreko edizio haietan, Arinakoan, hogeta mar talde baino gehiago edo horren inguruan parte hartu eben. Eta alde zaurretik kanporaketak egin behar izan zituen eta. Aurtengo txapelketa 2018ko abenduaren 20-20ra ospatuko da, finala 23ko eguerdi zen izango da. 2002 urtean edo aurrekoetan jaiotako neskak mutilek hartu ahal izango dute parte, izenak ematea edo apuntatzeko Santanape kiroldegian egin ahal izango dira, abenduaren 9ak arte, eta taldeko 50 € balio izango da, inskripzio kuota.